Site baten konfigurazioan badira zenbait gauza hasieran egin behar direnak. Beste batzuk gerorako utzi ahal izango ditugu. Baina hemen aldaketak egiten hasi baino lehen, joango gara argitaratuta dagoen site batera. Ikus ditzagun hemen dauden elementuak. Batetik daukagu orriaren izena. Hau da orri honena, propio. Guten baldin manaiz beste batera, izango dut beste izen bat. Hasieran, dudan izena. Hemen goian dago sitearen izena. Eta hau bera, hemen goian agertuko da. Orain, baldin magoaz gure site berrira, hemen goian izango dugu beste elementu bat. Ikusten dugu orriaren izena, webgunearen izena, eta hemen dago fitxategiaren izena. Hau da, Driven izango duen izena. Geuk identifikatu ahal izateko. Drivera baldin magoaz, hemen noain berehala gertuko da, hemen daukagu fitxategia. Hemenik sartu ahal izango gara site horretan. Bigarrena, hemen dagoena. Esan bezala, hau ez da lehentasunezkoa, goikoa bai. Hau da, gure site berriaren izena. Gauza bat, hau aldatzen dugunean, hemen ere aldaketa dator, eta hau hartzen du besterik esaten ez badiogu. Beraz, fitxategiaren izena eta webgunearen izena ezberdinak baldin baditugu, hau ere editatu beharko dugu. Eta hemen daukagu orriaren izena. Gure hasiera orria. Hor editatuko dugu, eta nahi baldin badugu hemen bi lerrotan agertzen da, hemendik tira eginez, lortu dezakegu erro bakar batean sartzen, eta hemen ere baditugu hainbat erreminta aldaketatxoak egiteko. Hurrengoa izango da buru honen fondo aldatzea. Hemen goian, hemen gainean jartzen baldin bagera, hemen ikusten dugu aldatu irudia, eta kargatu ahal izango dugu ordenagailuan dugun irudi bat, edo eskaintzen dituenen artean bat aukeratu ahal izango dugu. Adibidez, hemen ikusten dugu hau egiten dugunean, hautatu irudiak agertzen zaigula Google Drive, gure albumak, bilaketa bat egin genezaken interneten, eta URL baten arabera ere eskuratu genezaken irudiren bat. Nik hauetako bat hartuko dut, hemen ikusten ditugu, hemen daude patroiak, hemen gauza ezberdinak dago. Eta hartuko dut hauetako bat. Hau adibidez. Edo txain, urdina hartuko dut. Hautatu. Orduan noain egokitu egiten du pixka bat, irakurgarriagoa izateko, eta hau izango dugu buruan. Orain, konfiguratuko dugu navigazioa. Hori ere, gogoan izan, ez dela lehentasunezkoa. Hau ere, gero egin daiteke. Eta horretarako, joango gara ezarpenetara. Eta hemen ezarpenetan, lehenengo gauza ikusiko dugun non izango den. Goian, beno ikusi dugun zaiten bezala, edo alboko navigazioa, alboan hemen ezkerrean. Hemen goiko zati hau izan daiteke gardena, kasu honetan gardena da, eta horregatik ikusten da atzeko irudi hori, izan daiteke zuria, edo izan daiteke beltza. Honek gero, eragina izango du guk logoren bat agertzean baldin badugu, ez da gauza bera izango, ez da berdin geldituko batekin edo bestearekin. Hemen dugun hurrengoa da markaren irudia. Baldin badaukagu gure markaren irudi bat,
honekin kargatu dezakegu. Gaitezke hartu, hori ordenagailutik kargatu beharko dugu, eta hori izango dugu. Gainera, aukera badago koloreak egokitzeko gure markaren kolorera. Honi, hemen klik eginez, hor kolore orokorrak horretara joko dute. Hemen dago webgunearen ikonoa. Lehenoko webgunera itzuliaz, hemen goian ezkerrean ikus daiteke txikian, ez da ondo ikusten, baina hor dago ikono bat. Hemen Webideon hemen dagoena, website hemen dagoena, eta behar bada hau ondo ikusteko ez dagokiena. Baina hemendik kargatu genezaken, eta genezaken berbera edo beste bat. Eta hortik kargatu ahal izango da. Hurrengoa izango da ikusteko tresnak. Ikusteko tresnetan definitzen dugu zer ikus dezaken edo zer egin dezaken gure webgunera iristen dana. Besteak beste, aukera dago erakusteko noiz eguneratu den azken aldiz, eta ordua. Eta gainera, utz dezakegu erakusgai, inprimaki bat harremanetan jartzeko gurekin. Hori ere, aktibatu edo desaktibatu dezakegu. Aingura estekei esker, gure horrira datorrenak eskuratu ahal izango du horri baten atal baten esteka, horriarena hartu beharrean. Baldin bagoaz lehenoko web horrira, hemen ikus ditzakegu badaudela hainbat atal, horri honetan, eta izenburu gainetik pasatzen badugu sagua, ikusiko dugu nola agertzen den kate ikur hori. Gainean jarri, klik egin, honekin kopiatu ahal izango dugu zati honen esteka, eta esteka hori navegadorean itxasten badugu, ikusiko dugu eramango gaituela atal horretara. Beraz, horrekin hola utzi dezaket ikusteko edo kendu dezaket. Hurrengoa da analitika konfiguratzeko. Eta orduan hau lotu behar dugu Google Analyticsekin. Hau beste bideo baten edukia izango da, baina utzi jakin hemen dagoela. Eta azkena, nahiko berria dena, iragarpen banda. Iragarpen banda batzutan banner izenaz ezagutzen dana, jar dezaket nik hemen aktibatu dezaket, bandaren kolorea definitu dezaket, gorria adibidez, eta mezua jarriko dut. Bihar eskolaren eguna, adibidez. Botoi bat jartzen baldin badut, etiketa bat jarri ahal izango diot, hau da, nik jartzen dut botoi bat, ikastetxea, eta hemen botoia jartzen baldin badut, esteka jarri beharko dut. EASO.eus, adibidez. Eta ireki fitxa batean. Ikusgarritasuna, horri nagusian bakarrik, edo horri guztietan. Eta hori utziko. Hau ez da gordetzen, itxi egiten da. Eta hemen ikusten dugu orain goian, ikastetxea. Nahi baldin badut ikusi, hau nola ikusiko duen gure webgunera datorren norbait, hemendik aurre biztan, izango dut horretarako aukera. Hau, ordenagailu batean sartzen denean, hau tablet batean sartzean, eta hau telefono mugikor batean sartzen denean. Itxingo dut. Hurrengo bideoan ikusiko dugu nola aldatu saitaren itxura orokorra, horri guztietan eragina izango duena.